Izan Invictus! Kaixo eta ongi etorriak izan zaitezte Izan Invictuseko finala handira. Eta bai, finala randote ez naiz erotu. Minutu gutxi barru hasiko da azken azterketa. 34 kilometro eta 30 oztopo baino gehiago gainditzeko. Edozein korrikalariren mamua. Gure finalistek erakutsi beharko digute azken 3 hilabete hauetan indako lanak zer nolako fruitua emaitza emango duen. Eta hori da gure helburua. Ahalik eta hobekin prestatu gure lehiakideak munduko oztopo lasterketa gogorrenei aurre egiteko. Eta horretarako, entrenamiento bereziak sortu ditugu. Bai gimnasioan, bai mendeian, eta baita ere, Eternal Running bezalako lasterketetan parte hartuz. Azkenean, munduko zirkuiturik gogorrenean bukatzeko, hemen! Ez dakit gure lehiakideek izango ote dian gai karrera irabazteko, baina gu behintzat helburua lortzear gabiltza. Ze azken hilabete hauetan gure Invictusak erabat aldatu dira. Eta bestela gogoratu beraien lehendabiziko eguna gurekin. 18 partaide, 2 taldetan banatuta, eta bat baino gehiago oso forma eskasean. Invictus! Pues ez pedot, dana. Sin más, ez dakit, hau kriston parkia da, ez dakit, hemen igual loi batzuk atatzia, ez dakit, txepataiak ez dakit, hau. Ez, lau eta sortzi, ez bajatu ez higo, hortxe nabil, lau eta zei, lau eta sortzi, hortxe nabil. 82,4, buelta eman, ez? 82, Bai. Eta asko irutzen zizu? Etxeko baskola txartu hor du. Baliteke, trauka itezbe. Ruletiak inda, Urduri atzaude. Hora, apurtxo bat. Atzamaten da pulsazketan, bai. Bai. Oso altu. Urduri eta tensioa goiko mugan, bai. Goiko mugan. Suplatillak ez zen gabiltzen? Ez, dia foria eta dia... Badituzu oina planoak, baina oso planoak. Makurtu, belauna doblatu gabe eskukin urra ikutzea. Gogo xamarra, Berrogeita 3,5. Oiga, zu normal korri, Bai! Heavy metal. Bajado te asko, ez errozak, hostia. Lehen igual egunean dozena terdi, eta oina bieratzen ditut. Gora bera, bai, holaxe da. Baika, lehoietara, ez? Zigarrito hori, tio, benditua da, sagratua, gabian beti. Normal korri, ez preocupatu zintan nola ikuan, ez behiratu horrea, Ui, horeka hori... Txu. Ezidezu? Apura. Txu, bai. Se me va. No puedo comer. Se va a hacer ahí. Bai, bordu gelitu gabe. Bai, jone. Aukiak ere, eseri. Bai. Gutxik zeltzezu, Berrogeita zortzi. Bai. Berrogeita zortzi... Berreun gramo. Asko ez dago. 4,5. No, kriston potoa nintzen. Gaunin batetik bezea,
Argado nintzen, eta medikoak esan nago 13 kilo hartzeko, eta aramat urte bat hartzeko. Noen manera. Oso argala dago, oso argala. Grasa porzentajea, jantz portzentaje hori ez duke esango ja gaixotasunen puntun bada honik, baina nolabait muga batean bai. Beste batzuk ordea irabazteko prestaturek iritsi ziren. Hala, egunon bai. Ondo dazu? Ganenaz. Gane, gorrotxa. Zua hemen sartuta bai. Topera, ikabizaz, tope. Nik uste konkizian zehozer hemen moldatu zitzaidan. Oso kompetitiboa naz, oso. Mutilekin pekiatzen naz, eta ez beste neskakin. Eta taldekak izaten bada, punto debil izango leike pertsona batekin holan arrastraka ibiltzia edo laguntzeko behar izatia da denbora guztian. Moda eta martxa, zer herri? Nortzea? Ni Xabi, zeu? Larrea. Nik ez. Naizu? Ez. Hani bai. Erre, zeu. Herri txikizia eta bauko gure famatxo. Puntista honak. Bai, ez da zibiltzekuna, baina. Joder, denetik indez. 4 urte, una Filipinasen nagoa. Egun euri buruko horri guztu bintzen. Beti zina buru horra eta tearku eta nahi aurre itxeko bintzen. Eta trampi, aldala bintzetez. Aldala ez, baina, dana gane, txartu egonin ez, aldala bintzet trampa ikez. Bai, legala, dano pixkat ilegalak, Dano kilega. Kide berriak ezagutzea etzen izan nahi bezain lasaigarria. Taldea batera ikusita, argi zegoen gauza bakarra forman egotzeko lan itzela egin beharra zegoela. Taldeko argazkia ikusita, inor gutxik uste zuen munduko oztopo lasterketa latzenetarikoan parte hartzeko pres egongo zirenik. Are gutxiago, bukatuko zutenik. Irabaztea ametsa hutsa zen. Beraz, artaldea gobernatzeko, bi hartzain paregabe fitxatu genituen. Me cabrón, Dios. Bueno. Erremetxena ezkerrian. Kasualidadia. Ointxe bertan zespero duzue. Karrereta. Karrera baldin baik, jazta irabaziok. Hementxe dituzte dorsalak. Ara. Tori, zuria, lasterketa baten parte hartu beharko duzue. Lasterketa ofiziala eta mundiala. Gaur, Tori, oan. gaur, ez, oaintxe bertan. Ordu erdi dagoazute. Ordu erdi dagoazute. Baina kontuan izan, kapitainak izango zaretela, noski, eta bakoitzak bere taldea izango dula. Eta horraino irakur dezaket. Hoi bai, taldeak zuek aukeratu beharko dituzue. Nola bildu zea, lasterketa, ofiziala, mundiala, taldeak, zuek parte, lasterka, ibili behar. Ola batean, beti bezala gutxien espero duzuna, seguruna okerren etortze zaidana, eta, abantailarekin hasiko dela, ale? Errandot aukeratu, ez da guk jarriteko taldeak, Zuk aukeratu baina guk egin behar baldin badugu lasterka egiteko momentuan, ales asko egoera hogea. Esan dugu ordu erdi nazte gela, eta nik ordu erdi kakainako bakarrik, berdi. Bai, bate berutuke batzuko. Ales, ez hautze gaituk, Claro, abantaila duela, nik lasterka egin beharko duen bakoitzean argi dago, nik problema gehiago izango ditu dara, baina, bueno. Gero, igeri behak edo flotatzeik eta... Igeri behak edo flotatzeik, así que ikusiko jo. Erabaki alik eta honenak eta zuzenenak eta aproposenak hartzen ahalegintzen garela beti, baina ez da batera erresa izaten. Ondorioz, ikusiko dugu. Baina badazpada ere, eta kapitainen lana bideratzeko,
Isma Mateo, Eternal Runningeko munduko txapelduna jarri genuen akuluarekin. Pero aldakazu! Venga, emanos! Ismak, desafioaren zailtasuna ikusirik, bere metodo, bere gimnasio eta bere lantaldea jarri zituen martxan. Va, Ema! Izan invictus, me cabizos! Eiderrek, azukrea eta koiperen zaindaria, gorputza barrutik ere zaindu bar dela erakutsi du. Pixua hain da, kilo erdi bat jetxi. Eta gorputzak nahikoa dela esaten duenean, hortzen dagun nahi. Dena den, guralegin guztiak nahikoak izango ez direlakoan, entrenamiento pista berezia prestatu dugu Euskal Herriko paraje zoragarri honetan. Leizaran bailaran. ¡Venga, Mazinger! ¡Ritmoan, ritmoan! Venga, Gudari, hostia. Beraz, ongi etorri eta izan invictus! Hola, guardia, egunon? Artista batzu zareten ez, hemen afizio dator batean nien dio ordua. Zer mo? Ondo? Korretxa, zu dokazun ahotsarekin nola zen? Gudari kantari, a ber, suta garra tope, nola da? Gudari, Gudari! Barrakatu duzu zure aberriagatik. Euskadi, bai gaur eta beti joango da. Aurrera, zugatik, heavy metal! Albai, kabezaz. Trebea beste, ondo dakazuna da trebea dantzaiken. Bueno, zuk ere zo zeri marko zu, zu break dance dantzaria zara, olako zerbait, bintzat, Egongo da, denbora. Eta egiten ditut batzutan street show, Unamunon. Txapelketara juten, umei klaseak ematen. Izango balitz en plan de cotilleo, así, pues, ez nuke kastin egingo. Baina denez en plan kirolaria, llama, joder, deitzen dizu ez. Iepa! Etzaitez puskatu hasi baino lehenago, bazpare voltatu horratetan lesionatu. Oso ondo! Eta, bueno, hemen, Amaia, Nafarra, Lizarrakoa. Zortxe daukazu, hoi daude dituzu, 3 Buda. Zure tatuajeak eta hortzen dituzu, eta zuk horretan sinestuntzu asko, ez? Energiak eta... Erakutsi bakarren bat. A ber, abira, besuan eta... Levanta, Ba, eta gaina Budakin lotura dutenak, ez? 3 dira. Dena energiari buruz, Bai. indarra emateko, ez? Bai. Eta gero, eskutuan ere, aumenduzu bakarren bat ere, edo... Eta galde uste egin zuzena galdetuko, galde uste egin bozu. Nun, erraten du, Amaia, nun! Ikusiko duzue. Bakoitza dugun energia hori sinisten. Eta orduan, beraz, hasi nintzen tatuatzen. Iaia denak relazionatuta daude budismoren munduarekin, Badaukat 3 jainko, budismoren 3 jainko. Eta hori, niretzat ez da tatuaje bat soilik, ez? Oso payasoa, na. Erantzun egiten dut. Madrila, oain bai, ongi etorrek izan zaitezte, izan invictus saiora! Benetan baldakizue non zaudeten, konstiente galtzarete. Ez. Ez. Ez gitxean etorriko. Zertan etorri zareten badakizue. Lehiatzera, hobetzera eta erronka bati aurre itea, ezta? Hau beti ondo. Beti bere ondo, osea, bere lekun.
Hankak ere bere lekun. Bai. Vale, eta korreka ite bai. Lehenengo sorpresa. Hementxe dituzue dorsalak. Eta hau izango da lehenengo sorpresa. Hau etzen duten espero. Hemen badakizue leia izango dezutela, erronka bati aurre iteko. Eta bi gauza errango dizuet. Bi gauza. Lehenengoa, talde lana da inbardera. Ondo. Talde bat zate. Vale. Eta taldeak iritsi bardu metara, helmugara. Danak. Bale. Eta errango dizuet, hau da bigarren gauza, helmugara metara iritsi barko duzue. Ez. Nola ez ez? Ez ez iritsi hori ez iritsiko. Gorrotxa? Bai. Jauko gaz, Bai, kilorra. guztiok? Bai. Hori gero esango badaz, dizuet. bardina, baina jauko gaz, mekabintza, Bai? Bai, Seguro? Bai, seguro. Iristen bazarete, bakoitzari gara ardo bat. Nire kontura. Toma. Ja bakarrik nire gaztu egitegatik ja iristen zareten Prestatzen helmugara. gara bardu bat. Jazta, ginda? Vale. Ba, mira, hemen txedakaz eta arropa, orduan, aldatu, prestatu, eta esan dugu elkarren berri. Apa, Aio! Eta bente, behatu barik, hemen. Zuzenian. Estepa, jotazua. Talde bat izango geha, eta beste talderen bat egongo da. Arrotxa. Lehante, Izakia mozten egoitzen naiz, berako fabrikatik, errote. Honiztan igual, leku berdinin 8 ordu. Eta igual bi movimentu egiten hartu eta venga. Erotu nago. Bai, salmona ez. Baina bonus saia eta hori ez da gustatzen. Apa izan monjanpare, gaur egun asko dare, polikaren bila joan eta ikusirik gabe. Igual. Itxura, emoten dit jendearekin nahiko pazientzia eukiko behar degula. Jende berria dagoela ez du alakorik inoiz egin, eta orduan ez dakite zelako froga dausen edo nola egin behar dien. Hemen Kristo ekipo ikusten dut, Kriston jendia, eta a ber, tope. Tira bombo, Laurrenengo gunetik ja ez, sartzea zuzenen olako proba bat, Nire umekin jaio dianetikan ez dut ezer egin. Orduan esperantzakin intorren asmoa pixka bat da kirola mundu berriro sartu. Malaletxe pixka badakat, baina mantentzen ez normalen nahiko firmea, gustatzea zuzena izatea. Jana ez baldin badakat, gizonei galdetu diozu gero etorrela. Janik ez baldin badakatu gutxi baldin badakat behintzat, segitu piztu denez, nik maritxalar. Pertsona pixkat lasai egitzeiteko ez izatea porta bat adibidez, ez? Ismaren barrak entzun ditut ja urrutitik ja. Eta errandot, Isma hortxun badago, iritsi da puntual behintzat. Bueno, Juanella, egunon! Eta ongi etorri zan Invictusera! Ikusten zen ere jarrean, ere energia ez? Hau duena eta gehiago beharko duzue. Aitor da Ronsoro, oriotarra, pasetxean hartu zenuen parte gurekin. Bai. Naiz eta denbora gutxi iragonan. Bai. 2 egun olako zeo zer. Bai, hankagatikan. Hankagatikan, hori da. Baina, aitzakirek ez dago, Ez da. Eta, prestatua? Bueno, a ver, zer don. Kamioi bat harrapatu zian kurba baten. Eta izan zan korte limpio, osea. 18 urtetik da, superazio, eguneko superazio bat. 15,3. Jetxin behar da, bestela, amortigoa bezerrat, igual zaitu. Perakanoa. Bai, horregatik mantendu behar da. Justu xamara zaude. Justu fizikoki oso justu zaude. Persona normal batentzat nuk esango debekoa jarriko niokenik, baino hor mugan egongo litzakete. Azteko medikoak zer esan zizun, kilo aldetik eta? Ondo, normal. Zote, gaizko ulertu zenuela. Esan zizun kilo batzuk aldu behar direla. Ez horrela pixkat gainetik. Zer bat esan zian, baino listo, Bai. Tipazo. Zure kaso medikoak esan zuen kilo batzuk gehiegi. Jode larrea. Barkatu, espiritu de la golosina. Golosinaren espiritua, no, izateko. Aragia, na. Aragia! Bai, eta ez zurra ere bai. Bai, baina, aita harakina da.
txorixoa eta ekartzezkit. Eske hori zaten hon, atxa harakin gaina irunen, irungo merkatuan, ez dautzen duzu atxa. Eta nire batxan, eta orduan emakumenek ze jaten du, edo atxak ematen duen ez du jaten edo zer. Bai, jaten, errazioak aragiai. Baina mediko esan zizun, piso atletik eta zuk hartu behar zen ditula, kilo batzuk, 13 kilo do. 13 kilo. Y claro, ya minus 13 hasita, es que zintzu gehiago galdu. Minen hartuko jut, muskulatura. Bueno, Amurri otarra, Ibai, zer dakasi zer direkin? Olako harreman arrarua, Kiba. Baina beti ikastinetan eta guzti nago oso urduri eta, bueno... Aksera biltzen dute ondo usaintzeko. Niri zertzen zerbait buruan eta esaten didazu beste gauzen bat, ez zait importa, egiten dut nahi duena, beti. Violentoa esatea ez, baina txar unas ritos ahí, bai. Beti dakat buru oso txarra. Y encendimos el farol y había un mocordo así de grande y así de gordo. Beraz, izerdiarekin ez dauka inolako arazorik, baina bazpare. Aloro, ze Teresa ustot nobioren bilada bilela. Nahi aguantatu behar gait. Nahi aguantatu behar gaitela. Zertzu, genio txarra. Bai. Aserretu dago bai. Zertara etorri zareta honat? Borrokatzera. Borrokatzea, ze gehiago? Garrote. Irabaztea, ze gehiago? Garrotea matea. Garrotea matea. Hau da, lehiatzera. Bale? Lehenengo lasterketa zain dagoaz. Eta ez da edozen lasterketa. Lasterketa ofiziala. Eta benetan gogorra. Azteko fuerte hasi barko duzu. Circuito mundial eterno al running invencible, izan Invictus. Lehenengo gauza oso garrantzitsua. Talde bat osatuko duzu lasterketaretan. Kontuen izan momentu guztian talde bat osatzen duzuela. Eta horraino irakur dezaket. Bale? Eta hain bigarrena, erronka, ez iritsi mugara. Ez iritsi mugara. Jontxu, bai? Bai. Baina guztio batera, Bai, danak. Vale. Animo eta amorririk ez eman, favorez. Eso, bueno. Aio! Jo! Eba, ze pasada. Kamera zer da, hemen eo, kotxe daukazu? Ba, unean jo. Hemen eo, bai. Eske bilatzen egia bestia, korrika iteko hanka, baino 2 astetan, 3 astetan honea ekartzeko oso zaila. Igual urrengoako, bai ez, izangoa, baino bestela. 80 obstáculos 10 kilómetros. Hau, bada, ipini behar dugune da, hori dauelako. Oain berdau ja? Berdau. Ni beti dena, puskatik dena. Porque oso indortxu, no? Vibra! Hostia, raia. Medikoak esan nahi 13 hartu behar ditutela. Ya voy 200 gramos, joder. Muchina, casi. Komuna arte, Gero komunea joan eta berriro algardu. Kriston erreginan, az komunian nik, Txabal, tu flipas. Ditut, pare bat gauza aiteko komunian ez dela ateatzen, hola jarri. Ez dela ateatzen, eta ateatzen da, pero... Saber bibir ikusi nuen egon batin, Donostiako irudamatxo, errenderian dendari. Hemen emateo amestuko lau bukatzean. Eta gutxiko edan, etzazu urrena. Eta gutxiko edan, ezazu urrena. Eskuinekoa da Glockeko arma enpresa bat, oso famatua. Bai, polizia arloan oso famatua gana. Eta bestia da, Los Angelesko poliziko hori esatiote el trébol de 4 hojas eta esatiote el trébol de la suerte. Brasilan ibiltzen oporretan, beste launekin. Kala utitiko soldadu bat o personal bat. Zaindu naiz, 2 kilo ardo ditut. Baina trampa unean, zoskiak. Espigua, baina espigua 1 gramo hartzen dituzu, 230 gramo bitartean. Nola?
equipo. Venga, Jope! Venga! Bat, bi, hiru! Haupa! Bat, bi, hiru, invictus! Baina 10 kilometro korri uste dizela hain? Baina korri gadena. Esto modo, azken diara. Hola, zozo dipentea hain. Seinatu behar dugu, zean aurre jartzen. Aldik eta azkarrena eta zuka gorke. Azkar denez karratzen. Baina ez dait. Nei potro ikutzezkoz. Buiek aurra hasten naiz, alde bat eta besteak esto nerviosa jartzen ez gaina, da aizpa hortxe zion, nik loin behar nun, 12 ziren da. Etzan isiltzen, launekin zion gaina, etzan isiltzen nahi gaina loitiak eston pio gezen. Borkulo hartzea, txakurri hartu da mendianek. Anaia frontala hartu nion da, mendiak honetzen. Ni iraztea jugu naiz, gote banaiz da, estela, nada. Gure lehiakideak forman dauden ala ez frogatzeko, benetako oztopo lasterketa batean parte hartzea baino modu hoberik ez dago. Beraz, txantxak bukatu dira. Hernanira eramango ditugu adrenalina askatzen hasi daitezen. 10 kilometro, 80 oztopo eta 2000 lagun baino gehiago elkarri bultzak. Oraintxen ikusiko dugu nor den nor eta zein den datozen hilabetetan egin beharreko lan. Hala ere, sekretu tiki bat gure artea. Egia esan, 10 kilometro gehitiko gai ikusten naiz ditugunez eta medikuaren gomenduei jarraituz, trampa txiki bat prestatu dugu. Lasterketak ez dauzka 10 kilometro, 6 baizik, baina beraiek ez dakitez. Ea zer egiten duten eta helmugora iristen diren. Tapa! Tipi tapa! Korrika! Hankak egon behar dira aldaparen perpendikularrian. Orduan egon behar gara ipurdia, baino gorago, hankak. Bai, holan. Apa gorrotza, dalo gekin. Holan. Mira. Apa edurne. Venga. Venga, saiatu. Oso ondo. Venga, bona. Apa, Nabain barratik. Segi! Adiós! Apa, rubia. Con garrote. Sonó. Ni irrintzizalea naiz. Ai, eske nirate. Zaitateako. Eta bida ona naizenik, baina ez zaitateako nahi irrintzia bainez. Palaz jokatzen dut, 2 txapel irabazin ditun. Eta, bueno, txarrena, hori igeri ez dakitela, uretako proba nahiko zea da, txikitan eukin nuen fobia bat, bueno. Ni oso laia naiz, baina nahi sugurrak ikuitzen baizkiate, ja... Ze fastidia. Dena fuerte eta denak indartxu, eta nik uste dena gala lehiakorrak, baina gure arten launtze bagea, nik uste hobe jungo zegula. Eta irabaztia dana nahi dugu, orduan ba, oztakit, esariket, bazpare. Haupa, kaixo, Janire guzti naiz, 19 urte ditut eta andoa indarra naiz. Ikuste zuen bezala, hemen txagaude sorginez zubin, nere zubin, eta gaur erabakiet, baldarra naizela, kirola gaizkitetela eta ontako balio ez dela esatiaten pertsonairi, modu batea, hau aizteko. Txikitatikan, judo eta eskubaloien ibili izan naiz, baina hernia iskal batengatikan utzin berri izan ditut. Baina oain, presnao, oztopo berri aurre egiteko eta batez ere erronka berrioa bizteko. Menderak aitzan naizelako argi ibili. Gurpiza bakitu zer diak. Gurpiza flexibion bezu, azaltua. Horako 30 metri. Prueba paiazkeo 30. Bain, momentun, pixka lahatan hau, baino... Sin enemigos. Ni azpeitin, askoitin, dana laguna ditut. Gutxitan azarra naiz ni jaleotan eta gutxitan ibilitaku. Gure kuadrilla da oso alaia eta danakin ondo mateana. Somos berezi batzuk. Zare horren ondotik pasatzea izen egin, tipoa zehagin. Taimoleko beste, bai, brometan desorrazua, baina azkenean... Bromizalo egin ez da. Ikusiko dugu? Ostia. Eliptika, ez da bakua. Guk eginean basetxean, olako probi bi ekipo alkaren kontra eta duelo baten.
eta Musu Umela. Bai. Ingenioa erabiliz, Venga, bat. Horiz da Umela, Bat, bi, iru. Venga, Umela, horiz da Umela. Hola, zetz! Venga! Euskali, bai. Bai, gerrerua. Berotu nitxean da, fuera. Nina gauz bat, pentsautu ja inberriat. Maritxalar da, hau. Zigo ondo eroitzen. Cada vez que te veo se me endereza, cada vez que te veo se me endereza la punta del pañuelo de la cabeza. Beste talde bat! Beste talde bat! Urdina! Ai, adiós. Es que miopia dekot, macho, ez dut ikusten ez dut. No hay que perder nunca el sentido del humor. Te me enamoras. Para conquistar tu corazón. Maritxalar, eske lar arron nintzako. Da purtsube de Tolosa, badakizun Tolosabe, eta niri hori igual etxota guztetan den beste. Eta Bilarín bez, claro. Con un swing por aquí y por allí, un beso chiquitín con un swing, un beso chiquitín con un swing, te agarra muy suavemente. Es que me faltan las mallas. Venga, paso rápido, fácil, no niño. Coño, paso, mano, sencillo. ¡Vamos, sube! ¡Va! ¡Al ritmo, ¡Al ritmo! ¡Al ritmo! ¿Cómo era esto? Ope, gazte! Estutu be, lasai. Saiatuko nahi, menudo marron, arroinengo egunen takazomba, Txikotzen, buru gorra, perku bata. Egin beure. Eta hankako problema hori, baina nik uste gainotzeko fuertea garela lagun dieza joko gula. Tiro guztia ditu guztoko. Eskalada, eskia, esnoua, dana. Gaur bizikletan ekin ibili naiz, eta daukat Creston marka, besoak, dana pintxoz beteta. 20 kilometroko buelta txikia, baina menditik zanez, ardut kriston abiadura eta kriston kolpea baita. Nahiko talde gidaria izaten naiz. Bueno, nik iraziet, dedikatu neri. Urdinik ez egin, horri jarentzako mucho, Bueno, venga, talde urdina, jarri hor, aurrian, bale, venga. Talde gorrina, azkar! Azkar! Bueno, privilegiatu batzu zarete, mira, 2.000 lagun hor atzian, eta zuek hasieran hemen. Adi, hauek ez dute barkatuko, gainetik pasako dute. Urdinak, pres! Eutxi goiari, gorrina, pres! Adi, 10, 9, 8, 8, 7, 6, 5, 5, 4, 4, 3, 2, 1, euki! Bueno, Alex, Emanu, berotzeko aukerarik izan duzue? Lasai, 10 kilometro eta 80 obstakulo. Hasiko zarete mendikan, ondo. Bidean topateko dituzue taldeak. Ordon, bakoitzak aukeratu barko du bere taldea. Eta taldea osorik eraman helmugara. Bata da talde gorrilla eta bestia da talde urdina. Ordon, talde gorrilla, talde urdina, bi kapitain eta kapitan bakoitzak bere taldea aukeratu behar. Nola? Bidean. Venga, ja! Atera!
Joan bitartan beragaz. Ondo, aurrera. Venga, guazen, va. Venga. Segunda mano. Gauza, joan eta deskantzo bitartan, gure gozu. Da pasen gara. Bai, aldozu. Venga, ba. Sei, jo. No, ekipo guztia heldu bagara. A ber, gorriak nerekin zarete. Kapitaina zea, du. Bai. Dago mixak, besti falta dita. Ondo, hortze. Venga, tiro. Bi faltaria da. Zerri etxon behar zaio. Nik ez dakizen bat garen, ez dakizen Vamos a empezar, me cago en eso. ¿Hay juega o qué? Hemen zozorre baino zipa. Jendean ondo. Joain korrika, me cago en la puta. A ver, gorria! Stop! Erramendon, dira. Hemendik aurrea danak eratuko gea laguntzea. Bai, dana lautera gea. Ezin da bakarrik utzi, naiz azkena gu talde bagea. Ismakin dago. Venga. Eta Nicolás te falta. Ya, vamos a. Karas bakarrak eraz? Zuen natzen izan aukeratu nortzana. ¡Aupa Aitor, aupa Isma, venga! ¡Aurrera! Venga! Guazen behintzat, gehatu gabe egitea, Aitor. Kantau. Bueno, ba, gehatu gabe. Hori da. Hartu haizea, eta laguntza behar baduzu esan. Bale? Ze kamisetak egon berde hor, nola? A ver. Aldezu poliki. Baina eske... Gaskide katanka. Kendin bet eta igual. 15 minutu hola bintu. Baina eske iristen janek, badenok itxengo dizugu. Entzui dazu, eske danak iristez bagara berdin da, danak iristea. Osea que, venga, hartu nahi duzu lekua, eta laguntza behar baduzu esan. Nahiago duzu zu bakarrik egin edo... Venga, guazen bakeak ustea. Ez, baino, dena bat egin barra eta Bai, baino hemen ekingo diogu. Stop, suave. Danak hasten baldin bagea motorra martxan, la jodimos. Hau, es lo que hay. Gero beste momentu batzuetan, probatu izan duzue, baina duzuena eta barruan daukazuena. Baina, horrekatik. Askuri geha dut hemen, Mire, sale behar dut, Manu, torre. Ni beste hankada perdet korrika eta probak iteko. Bai ez dago, ni eskatuta dekat eta daramagu bi astek, ni honekin jain dut aldena. Zuez egin. Etorri mesedez. Aitorrek dio hanka honekin ezin duela. Ondorioz, ez dakit, bera iristez bada, ez du ezertarako balio, galtzailea gara. Baina, bueno, behintzat egiteko eta talde bezalagoaz, orduan danak mantxo, danak. Animo, vale, Venga. Ez da ezer geho elkarrekin egongo geha. Bai, bateak umertula, Oain ja, aterrik da. Beste hankakin ondo. Baina honekin... Amorrua, tio, amorrua dekat baintxe. Bertan. Ezin bukatu proa gau. Me cago en 10 kilometro. ¡Vamos, chavales, vamos!
Orain egiten ari garen lana, hobetzeko oso lan garrantzitsua da. Bai? Epa! Hemen bai urdin, Alex? Zamuluz, Ni beltza, hau da, korta txiki. Me estoy cagando. De cagar, de verdad. De cagar de que planta un pino. No me lo puedo creer. Bukatuko, komai, Dios. Segi meta. Lasai. Bentajakin guazte, ana sartu, guendik anon da, kapitaina, o... Bai? Mateo. Papel hortan, arezi. Venga, hasi jasue. Venga, talde, ánimo. Apa, venga. Ánimo. Oizegaz, perretxiketara. Manu, paquete. Berdin kanikas. Epa. Lau egun gimnasitxuan. Oraindik ez gara galtzaile, eta egizeinak esan du galtzaile gara berdin du ez, oraindik ez gara galtzaile. Zuta gara zaren moruan beti aurrera. Eta hau? Hostia, jos hartzen dut, pelota. Eta igual eliminatzen zaituzte, kontu. Zergatik. Bakarrik egin duen berrautzen esko. Gara, gardo, ba! Da, Manu, maitxagar, nola pasa eba hor? Jokiko pasauko. Ikusen bertzeot, a ber, atzek aldia dana arrasta egin dugu. Hoi, behitu bertzo, behitu bertzo hori, hostia. Una puta mosca me he tragado. ¡Llamito! ¡Y Ura! Bueno, a ver, Ardoa, bota, vamos, borracha. ¡Ay! Me llega dura, boter. Ardoa. Vaya. Azotzeak urbazo bat omen zepari. Vale, hombre, Alex, orduan, zure taldea talde urdina. Oso ondo. Termos, ondo? Bai, argi, hasi. Bai. A ver, aprobetxatu maldabera goazela, hartu erritmoak gehatu gabe. Lasterka, baina suabe, venga. Ez gelditu, poliki eta listo. Bukatxea da gure burua, ez da irabaztea. Venga, deskantzau, zato! Venga, ino bai, Ardua, etragu eman bai, baina bai sufritu berbaldin bai sufritu ingoek, Aldeatzea, mega bendio. Ez lo beak, Manu! Talde gorria zuri azkenian. Venga. Hau, biztetxi, Venga, vamos, Manu! Ni kamisetiak entzeko nago, baina hostia, ez da igual... Ni bakarrik hau, Gara igual hau diz egidatzen dugu. Tipo, atera diguten abantailarekin minutu eta erdira daude. Orduan, esan nahi du, putak pasatzen ari diala. Venga, jota zua! Venga, mekabizkoz! Jota zua! Hau pareskak! Neska bat izango da garaite zina, Venga, jopai, hostia! Jopai! Besokin bakarrikan duten, Baina, belunak, Venga, va. Hori da. Venga. Ahí está. Alerto, tómate. Segi. Karrik asko, mekabizo. Urdinak hemen ditugu, Argi bideoa hain, egurra. Egin da, ura egin da, pasata, edurne!
Guztiak eskuzei, venga, segi! Venga, guzti, erdira, guazen, la hostia! Barramikak! Kanikak! Ama, ekipo, ba! Oain ez dutu berdina, oain ez dutu berdina! Venga, segi! Ostia, freskatu harra, txarrela! Lasai, Dale, la puta. Lasai. Venga, va! Venga, Janire! Hostia, venga! Bai, eskerrik asko, venga! Hostia, venga! Venga! Bai, zapatilla pixatza ziueketa, venga! Oso erraldoan. Nigo. Apa, venga, otxeok da, Venga, va! Hemen txaitugu, Alboan dauz. Azkena, gorratxa! Venga, ipurdila! Aurrea! Osoto, ipurdila! Eta altza, lindo! Kontu, ez da nikeño, Ezekin nahi. Venga, va! Bizkarra! Segi! Ipurdia gora, bentsu, ipurdia gora! Venga! Venga, joder! Venga, gorria, ganoizte! ¡Ha caído! Segi zuek, segi! Dale. Venga, hola. Venga, Durne! 1 metro, bakarrik! Bera, va! Venga! Pasa! Segui, korrika, Azkeneko azkenia, venga! Atea matxatia! Una matxatia! Venga! Venga, puta! Cabrón! Zertik pasatzen, hostia! Kabezio! Aurria mugi! Lleva, oso ondo! Segi, puta! Venga! Telefonos, no? Venga! Aner, bezaldetik! Aner, bestia! Aner, bestetik, ez dikutzika pasatzen! Venga! Hey! Hauka poti junde! ¿Tú a dónde vas? Venga! ¡Del culo! ¡Ahí está! Oira! ¡Venga, Manu! Amorrak metro bakarra, brotaga, venga! Venga, oroz, urkik, eta gorsin dago hori pa. Kemartxe gontzarte guztia, Hemen itxo behar dugu. Horra, venga, bazen! Listo! Venga!
Bajatu nahi justo beraren gainetik eta... Ke pikon, Pikatu da, bai. Ni nahiago nuke, Alexe. Kapitaina, beste kapitaina. Que se pique, que hostia. Vámonos. Zerbait, tira. Corrilla, venga! ¡Aupa Isma, Teresa, venga, ahora! ¡Vamos, Yanide, venga, va! Bera, mentxe etorria Zamor. Niko, azkenak markatzen duen denbora, azkenak, taldeko azkenak. Bega, Zamor, oso ondo. Bera, mentxe ato Xabier ere gorrilla. Baina garrantzitsuena da, taldea. Bera, epa, oso ondo, Zamor. Bega, oso ondo, Zamor, bukatu duzte, ordu bat 23. Bega, banatu horre. Mira, Manu oso ondo. Bega, kapitain. Oso ondo. Azkenak markatzen du denbora, Oso ondo, bega. Zure taldearekin, Manu, torri. Ja, karo, ja laguntza han inbartzen ez hemen. Eske baina gero egongo da kolapsoa. Bueno, hori da zuen erabakia, baina eta laguntzeko aukera handu zuen ez hemen. Venga, Durre! Ze, dikiak gora. Venga, ordu bat eta jaia 25 minuto, Ibai. Lesionatuta? Mira. Gau ez gutxiko eta kandela gehiago karretera. Venga, Larrea, bai. Azkenak markatuko denbora, ze hor zure lagunekin. Horria, azkenak markatzen du lagundu. Pasa baino lehen lagundu. Venga, azkenak markatuko denbora, Azkenak, Ja, ber, nor den azkena. A ber, azkena nor da. A ber, gorriak, azkena. Ya está. Ordu bat, 25 minuto eta 37 segundu. Bueno, hori, rekuperatu pixka bat. Eta... izanak gara berriz ez. Zorionak guztioi bukatzea. Lan ona. Remontada, honek. Lan ona, ikusi duzu, jode. Kristona egin dugu. Osea, handicap gabe egin izan bagenu, Dekalle, sufritzen jakin dugu, putak pasa ditugu, baina begira aurretik bukatu dugu. Hostia. Zegeia, etzen duten sinistu ere egiten lortuko genunik. Ba, jazta. Horrekin gehatu. Manu, nire beso gainean bota da, ia besoa apurtuta. Hor, piramide gainean, beso gainean bota da. Bere pisu guztiak. Eta ni besoa holan, beia. Ostras, tío. Guz hartu aldak azkena. Danak azkena, gorrik azkena, urdin bat aztetik azatu goza. Bai. Beak, berandogo, pesatzena. Dana zartu dira. A ber, ekipo! Guazen! Nuke hor baten heldegiz, beste bat ikusten behatena hor obstakulotan, zabutikan pasa bertzan, tunel batetikan pasa bertzan, eta tipo txirrista bezala zemaino gora gatua, eta beha kanpotikan pasa da. Etzan da neola. Alesti, heldu dut, eta mozkio bota bestia. Eta gainetzen ikusten nil itzala, nio lasertu. Konkista baina esko zorra, Apaito! Nik ezin nian gehiago. Nik jauzi, no? Da buruakin, da eroz ire gainean jauzi, no? Bai. Eta kejatu algen?
Gazta? Gora, txok, ostia, aztu marun. Aztua zelan etxen daukazua. Eman da, geho moruan. Urruna berriro ardua jaten ikusten jatenen, neka bendioz botella guztit egan bai. Buka eran, ezin dit, nekatuta, egan zan berriro? Eske nago ez ordu, no sé. Baina niko rateatzea baina karrera marru. Desde hanka bat falta ez korrik aiteko. Baina meka bendio, nola uste jo jendia ipasatzen? La hostia, heldu... Bai, koska! Bai, arrazoiak, koska. Bai, baina ke urruna berri ingo je. Bai. Honenak, apa budari? Apa budari, zerrik asko. Zuta, Alex de capitán. Buah, aquí va a haber hostia. Hoy me gonas pentsetan, digo. Baina da hori eta erraten zagize. Ni tonto haiz. No me toques loca, a mí me la suda hori hori, su puta madre. Chorradas. Hola, hola, chicos. Ezin, Akal bertulala, hostia. Irabaz, eskeni. La hostia, Bai, baina bakik gauza ez nola azten, nola bukatzen. Zerakat buruan? Bate daki zerakat buruan? Joder, espinuekin, joder, sakat. Dala. Ile pixkatu hendik, Txonkristo, no? Txonkristo, no? Zerakaten txonkristo, Hostia. Oida, aberilla, guen hor. Bai, aberilla barrutik eta kanpotik, bai, mekabin sos, no me jodas. Talde urdina, etorri mesedez. Beste bat eitxe gaben. Regales, edarkiztik induta. Pero vale, zen ekatuta edo? Itzeitiko gogua bai bintzat, ez? Zati xiltzen, Beti, urtian bez. Bueno, talde gorrilla, etorri mesedez ya. Venga, jarri ordenakola, dena batera. Bueno, talde urdina eta talde gorrilla, zorionak. Bukatu zuela zerketa. Eta ez da gutxi. Bueno. Eta ez nuen espero. Bueno, kapitainak, azteko. Kamisetak, talde gorrilla, zuretzat ja, kamiseta gorrilla, talde urdina, zuretzat, kamiseta urdina. Behin ja lasterketa bukatuta, zen nolako iritsa daukazu? Ni enkantatua nago. Bai? Bai. Aitorrekin problema bat izan dugu, alata guztiz ere, denbora pixka bat galdu, denbora asko. Desente galdu dugu, erabaki dugu jarraitzea, probatzeko gure burua eta ikusteko benetan nola geunden, eta gaizki joan da ere, lortu dugu plus hori ateratzea, eta ni oso gustuanako egindakoarekin. Eta azkenen helmugan, lehen daizeko taldea. Bai. Bueno, ondo da. Bai, du digabe. Hemen badakizu, galtzia ez dela inoiz ona izaten. Bai. Zeke, zentzu horretan ondo. Aitor, arazo bat izan duzula, hankarekin eta ze arazo edo. Bai, bibider hanka gorutzi jat. Eskinan hartzen, etorri hainekin, la hostia. Eta fenomeno badek, baina hanka bakarrakin nohendik ez. Korriketeko ez da hanka, baina eskatuta daukagu. Osea, urrengo proban, etortzen naizen gehiago prestauta, eta prepararos urrengoako. Karo, gertatzen bada berriz ere, urrengo lasterketa batean, karo, taldearen ez da mesedegarria. Ikusten zu, lastre bat edo esaten aldela edo arazo bat edo? Ezertako. Lastrean ni nauke, Aquí tenemos kategorias. Zu iritsi zia eta beraz da iritsi lehenengoan. Bueno, itxoin, ez gaude guztiok hemen. Eta lasterketa buruz eta nola itzin behar digun eta, nik aditu bat aurkeztu behar dut. Isma Mateo, betxa dator, munduko txapelduna. Bera oso humila da, etxai gustatzen da esatia, baina gaur egun munduko txapelduna da, Eternal Running lasterketa hauetan. Urte askotako. Zorionak, azteko, holako proba bat bukatzea eta bat ere erresa, nahiko egin dezue. Zailenaz izan du da. Koltxoneta zailena? Jo, nik ez lan nigotzen. Ezin du, txatu izan dut eta ez nahi giristen. Gorrotxa, hantxe ondo naiz nahi abital joan minutuan edo, eta, bazen ura, baina honek, taka, ardua, harto botella eta trago. Ez dake oso eredu barria ote den hori. Kasta, la hostia, kasta! Gorrotxa? Epelio zu hor pare-parian. Jode, claro! Ez que, zeran? Van provokando! Claro, provokatzen zuten dia, honet. Euskaliek eta... Bueno, eta gainera, eta buruan ere zauri batzuk horre odola eta ikusi du. Joder, botanian. Gogorra izan duaz zuetzat edo? Ondo baina bokatu du eta oso pozik. Bai. Hori da. Baina iritsi zera lehertuta edo nola iritsi zera? Lehertuta, baina pozik. Isma, konten, pozik, baina nik hauekin izan dit. Bukatu ezkero, gara ardo bana. Bukatan dute lasterketa eta behar den bezala. Zor diet ala ez? Dudik gabe? Ba ez. Eta guztiok adi adon, Adi, Nola? Zeba. Oztopo guztia pasen hori da eta bere teknikarekin. Bai Kaiolan, egin duzuna bakarrik bat uste, pasada ondo. Bai tubo zegona, tubo bat, eta beste lauki bat. Pasa ezu azpitikan, ez da hori pasada airean. Lurra ikutu gabe.
gauzak, obstakulak pasa behar dira ondo. Eta ez pauzet ondo pasatzen, ordon komeria. Ze, bakarren batek ez paudu behar den bezala egiten, zuzenien kanpora. Bigarrenian, horako zeo zer gertatzen bada, zuzenian dira eskalifikatu. Gauzek egin behar dira, ondo. Hemendik aintzina bere izango da zuen entrenatzailea, aste batzu ditugu aurretik, zaintzeko bai burua, bai fisikoa, bai janaria, eta bar. Helburua da, guzti hau eta askoz ere gogorragoa ere bukatu eta horretaz gain denbora ona ikia. Eta albada, karrera bat irabaztea. Bueno, bukatzeko. Gaur taldekako lana, lasterketa bat, zuek iritsi zarete azkenak, zuek izan da zarete lehendabizikoak iristen, baina Aitorrek ez du bukatu, zuzen bidin, gaurko garailea, talde urdina. Eta esaten dizuet hau, jakiteko, nola izaten aldien gauzak. Ze gaurko lasterketa, nahiz eta ofiziala izan, ez da izan konpetizio bat zuentzat, irabazteko, ez galtzeko, ez. Bakarrikan izan du da, ikusteko ere azter modu zaudeten, bakoitzak ikusteko neurtzeko bere burua eta guk ere, eta berak ere ikusteko nola zaudeten. Beraz, gaur ez du inork irabaziko, ez du inork galduko. Baina kontuan izan, ja, datorren astetik aintzinera bai hasiko dela lehia. Eta gurekin beti ona da irabaztea eta oso txarra galtzia. Bueno, zer da ditzuzue, Nekan eta konpainia? Bueno, niri txartu diruditza zait. Zeba? Bueno, jokuan ikusi ditut alako gauza txarrak, edo niretzat txartu eginak daudenak, eta ez gustatzen dut. Adibidez? Adibidez, beste taldeko batek niri eskutik entzia, eta oso batzen, eta hola, baina ez bakarrik aurrian jartzen baizik eta arriskuak. Berari esan? Bea bali. Nori izan du da? Isma, zer indiozu gure Nekan ere ordu? Ni pininaz aurrean, bea barkatu, enaz ezin bakarra, Badakit, lasterketa betan kontaktu asko izaten aldela, ze, bueno, jende asko, leku estuak eta mundu guzti nahi du obstakula gain ditu, baina orokorrean ikustu dute errespetatu dugula, guk hartuko ditugu erabakiak. Zuekin zeuena eta da lehiatu alek eta bekien. Eta hau gauza gertatzen bada, gertatuko da eta ero guk hartuko ditugu erabakiak. Ordon, hemendik aintzindera hasiko da benetako lehia, presta zaitezte eta eurra eta tope, bale? Talde gorria, zuek ere gogotsu, berriz ere hobetzeko pres eta bar, ezta? Gu enkantatuak gaude, egindatuak. Así que talde gorria, zoazte aruntz, eta aztenetan ikusiko elkar. Bega, kapitain. Bega, ba, agur. Bueno, talde urriña, gauza bera. Zoazte, rekuperatu lasederren etxean. Ikusiko elkar. Lango gorrakagu, egiteko. Bega, ba, garte. Bila betetan gutxinez. Venga, garte. Torri. Gatu txino horretan gala. Uste guztopa, Gauza puitak ere gutxi. Gauza izan horren. Ez da ditzen kompetizioa behauga. Nik ez dut ikusi, Ismaren. Nik gauzako, gauza itxuziak ikusi ditut, mesedez. Bai, zure peso gaixo Nire beso gainean jauzi danean, hor bendurra izan dut. Zerako pixuia eta hola, eta bea gainean. Egon dunez, bultzatzen da. Bera, nahien egin. Ez, hori ez du bat ere ondo egin. Hori beti pasako da, jentea bakarri pentsetan dabilen, bum, a por movidas, hija. Disfruta un poquito de la vida, hombre. Ez da ino irabazi, guk irabazi da probia. Baina, bueno, ya está. Urrengoan daramongo. Hemen jendeak klaro sakakena den negarrez du lehenko, ez alde bera? Ez, bera ez da. Urrengoan etorri da. Zuen ustez ez du irabazi, gutzako bai. Guretzako irabazi da probia. Diskutitzen azte balde maitu, ire aldea eta ni nerea. Guk irabazien dio. Un chapiti mini, Joder, cuando buenan hori... Tomi uteaz. Horrek errezaz. Ez da beldurrik. Ez da beldurrik. Kriston izkera arraroak dituzte denak. Dotxui, gitxi eta la hostia, kada, o duzu, o gutxi, o... Zer modu zaude, zelan zabiz, parkola, zelan, ke zelan, zer da. Minon beste aldetikan dena ondo. Antolatzen ari da farra latza egitea bukatzeakoan, así que imaginate. Lasterketa nola edo ala bukatu eta guztia bukatu delakoan postez txoratzen daude lehiakideak. Haino xente kuadrilla. Izan Invictus, oaintxio bertan hasiko da. Isma bere entrenamendu bereziak fruituak ematen dituela baieztatzeko irrikitan dago.
gure oztopo pista berezia ere puntu-puntuan dago. Eta guzti hori gutio balitz, Eider, gure nutrizionistak eta bihar dutenentzat, dieta berezia prestatu du. Beraz, garaizina izan nahi baldin mozue, etorri, sartu eta izan Invictus! Bueno, kuadrilla, ongi etorri, denontzat invencible gimnasiora. Ez baduzue, izmak esaten duna, betetzen, arazoak izango dituzue eta ondorioak. Bai, bueno, azteko ongi etorri, baina ongi etorri txarra. Ze klasea zaiz 6 erditan. Ni bosta sola ez dakizurek idea, zu garea ardura duzea, zu zentratzailea, edo kapitaina, eta ez da posible, ja lehenengo guna, 7 erdiatik hasten barzan klasea, eta 7 hogei gutxia. Aldaleran, jegi jaja, ez dakit, hemen entraitzaren naiz, nire gizon zaudete, eta nire prestigioa eta nire entrenamentu moduan, azten da puntuala, hoi azteko. Zu ardura bezala eta kapitaina bezala. Erabat ulertzen. Aitor. Bat falta da, Aitor Dorronsoro. Egia da. No? Etxoiten egon gara, ikusterakoan ja ordu aurrera zijoala azkenean sartzea etortzea erabaki dugu eta berria ematea, baina ez dakigu bere inguruan ezertxo ere. WhatsAppean taldeak ez dakiz zer eta Facebooka eta nahi izan ezkero, jendea kontrolpean dago azete. Baina nik ez dakit non bizidan bera, Orion bizidala enteratu nintzen lengoa, baina ni ezin ez joan bera paparretik ekartzea. Hasiera txarra. Bai, dudik gabe, baina ez da gure errua izan. Bai, guk ahal izan zure errua da. Hau, zuzera kapitaina, Manu. Osea, onerako eta txarrerako zara kapitaina. Eta lehenengoan tak kopetian ja. Alegindu garena, baina gehiago ez dago alegintzen. Bueno, gauza bat, larun batarako, behar du gaitu hemen izan. Bestela proba galduko duzue. Orio ez dago urruti. Bilatu, bera topatu, edo telefonoz. Nik ez dut problemarik. Orio 11.000 persona ezagutzen ditut, eta ni 20.000 ezagutzen dute. Joan eta bilatu eta ekarri. Eta iristeko ez dut arazorik izango. Garbi edo, ez da? Beraz, hemen txako zete mundun dagoen entrenatzailerik onena, gimnasio bere, gimnasio ona da, prestigio handiko gimnasioa, eta berak esaten du, gauzak ondo inezkero, urrengo asteetan, maila hobeteko zutela, guztia bukatuko zutela karrera, eta horretaz gain denbora ona egin. Eta gero badakit karrera ikusi zenula, eta nota batzuk ere hartu, eta bauzula zeozara ipatzeko hemen, ez? Orduan azteko, eta bereziki jolarekin, monkerekin, egin zenutena, ez da posible. Egin behar dela airean, batzuk egin zenuten ondo, beste batzuk ez. Eta zu Manu, barkatu Manu, zu pasa zenun beste modu batean. Hori ez, hori ez. Izan zan burni erditik handara mana. Importa zaizu pasatzea, mesedez? Bai, berriro, mesedez? Ondo, eskerrik asko. Zorratik. Ni ez nago hemen laguna izateko. Ni nago hemen entrenatzeko. Eta zure jardura fisikoa hobetzeko. Eta espero dut hemen 2 hilabete barru ikusiko dugu nola zaudeten. Beraz, prest gaude, hasteko. Prest zaudete? Garko saioa. Ez duzu amorerik emanen? Beti gora? Desiatzen gaude. Desiatzen gaude. Izan onduko elkarren berri, Laster. Daga, agur. Ondo pasa. Bale, ondo. Esten gea? Ritmo mantendu, guaz. Pixirik. Goma bat da, ez da pixurik. Venga, segi aurrean. Venga, gora. Gora. Guazen. Gora. Gora. Aguanta. Bai. Azken txanda ja, funkatorikoa. Baina ez da bakoitza gauza bat. Hori egiten dutena, gero baloiak egingo dituzte. Beste, 4 edo 5 egin behar dugu hemengo hau. Gurpila, eraman, sokasaltoa. Hori da normal. Aginduak emanda da hoia. Eta esan de pein bakari... No, hermano, ez que bestela, azten magia. Baina ez que estiratzen. Ni entraitzaren naiz, orduan. Esan de, segi behar da. Ez bai zuen lehenengoan hartzen, azteketa batean segi. Honea, zue biok honea. Venga. Zuara. Bi. Eta bi. Bi hemen, baina zuetako bi. Honea. Zu gozen izan zan, ez? Horako lana... Bai. Gusto egiten da. Egin dezu bakari, segundo. Bueno, 10 segundu dira. Zuke
ez da esu ondo egiten, zure kideak ondo egiten dute. Ezin dut indar jakin beso honekin, kriston tiroia dut. Horako besoekin eta ez indar? A ber, ze behar dut nik ez egiteko. Lan egitea torri naiz, Gongo segundo gehiago faltak ez dut. Eskatu ondo, Manu hori. Eskatu ondo. Larun batean berriro hemen egon behar gara, eta ordurako nik berarekin egongo naiz, gainera jakitera emango dizuet, ja etorriko dara. Bere etxera joango naiz? Ba, nik ez nahi. A ber, nik errendean bizi naiz, baina ni Orion lagunak baditut, enteratuko naiz non bizi den, eta joango naiz bere etxera. A ver, gertan bada bai. Grabando mensaje de voz. Aitor, Isma naz, Invictus. Deitu, ja, Isma ez monitorea, Isma ikaslea do. Pulsante, ja. Deitxaeko, ja. Eskartzez manau, bere etxera joango naiz eta kontatuko dizuet geho, baina iruditzen zait ondo egin behar dugula. Raru da esabizeti bez, ez? Jakin de bintzet. Ni zehoze banu, jutzen ningo nun. Beintza, o programa, o baten bati bai. Beraldetik joizki dagoela, baina gure errua behe bat, ja. Itu. Aurrea, kaixo, zeri lasai. Labur biltzen esango ez pixu hartu nahi ez duzu. Bai. Zenba denbora zoaz pixu hartu nahian? 3 urte, gutxi gora bera. Leheno duela 5 urte gutxi gora bera, hola urte 74 kilo pisatzen dituen. Eta hain 47. Eta golpetik etxe duzu hori dena? Zerbait, Ez dute zer gaizki izan, eskukin nabil, damat 9 urte behiratzen, porque indarra, inindarra. Askatu. Agarrotatu egiten zaizkite esku guztiak. Hau ikusten duten nire, horretzen naiz, nire ize Amparoz. La tía Amparo, tío, de Cebico. Kriston fenomenoa, la tía Amparo. Horrekin ez da inor sartzen, Lo reviento, chaval. Bat, 74 bi. Pixua bajua da, bai? Indizea hartze bali nahi kontutan, juxan marra izango ditzaket. Hemen ikusten duzu pixua baju ematen digula, baina muskulatura bajuago. Baju izateaz gain, desoreka ongo ditzak. Goguakin hartuko zu? Bai. Joder, nahi dut jarria, eto pepina, tio. Ondo ateatzen bada, gonbidatuko zaitut. Zertan? Bazkari on batan. Zaten joan zeratzen zen? Bale, oso, manoski. Nudu bazkari bat, bai? Bai. Erabakiko deu, sagarduak ino gabe noren ematen nahi. Debatituko deu. Sagarduak ino gabe. Bale. Ospatueko. Eskerrik asko, gero arte, agur. Igual beste taldekoak, urdinak ikusiko naute eta esa. Que no puede consolidar. Hor bai dut espinita bat, como esaten, te van a echar. Ze, hau lana, ez da katindarrikan, minon, atako dut. Nunbaitik, atako dut. Bueno, neskamutilak, kaixo guztioi, eta ongit horrek izan zaitezte denontzat Invencibles gimnasiora. Lehendaiziko lasterketa, Gorrotxa, zer mos dagoaz gorputza? Peskate maiatuta, baina, ne aurrera, bakizu. Bai? Burua. Gogotxo ikusten zaitut eta gogokin behintzat. Topera, bai, beti. Bueno, por cierto, nun dago, Alex? Ez que bain konturatu naiz, zuen kapitaina ez dago hemen. Jai ez, zuen kapitaina da, berak egon behar du hemen. Menazten daia, benetan. Ez dago bakarrik zure lana jokuan, baiziketan ere. Bai, gimnasioko prestigio bat nire entrantzea bezala, jokuan dago ere bai, eta niartuko eta hori lan bat bezala. Eta lan normala da, kapitaina segotea hemen. Eta ni harrituta nago, zergatik ez dago hemen kapitaina, egia zanez, orduan, ordua da, eta hasiko dira. Garrote. Ados. Venga, Isma, ya zure txanda. Bueno, guazen aztea korrik egiten pixka mantxo, hemen buelta pistan, besoak mobitu. Esto, benditu pixka bat. Benditu pixka bat, mesedez honea. Eixo, Alex. Azalde zoz ezatetik, indiken ebilekin. Nik ez daki zelan akazuen, ez daki nola esan dizute deialdia, baina laurden gutxitan azten dandamentua puntua da. Eta ja pasatu minutu bat, zureki da daude hemen ja berotzen, kapitainik gabe.
ni harritu dago, benetan. Ego izan die behari, orduan... Bai. Kulpa pixkat igualik izan dut, baina lanetik enezin izan dut lehenu batea, eta... Zuela naztakin modan, girena da puntuala estea eta lantzea. Beraz, mesedez, azkarro aldatu eta laizte aurrean. Jarritzen dugu, mesedez, kapitaina etorri arte, besteaiak horik egiten, beste buelta pare bat. Alex, ez daude pilatzen edo... Ez da normal hau. Ez da normal hau. 7 minutu aldatzen. Berandu hasten denunean klase bat, ingo dugu 10 burpi. Beraz, 10 burpi mesedez, dano batera. Txoen, hori zer da, ne kulpatik gan? Bai. Ba, ne honek ingo xeitanak. Talde oso egin du. Baz, 10 aldiz. Urrengo egunean kontuan hartu. 10 aldiz, Guazen, magurtu. Ontzal, segido. Hemendikan, jarri. Plak, segido. Buelta mar, jarri. Hori da. Ba, ritmo, venga, orain ja. Beroketa egina doia, Guazen. Heldu, Horrotxa, eta 2 segundu. 10 segundu. Ja. Ritmo. Venga. Hora! Azkena! Sprint, toquillas! Tira, dominal! Gello! Tope! Bale, oinez, buelta bat. Suave, arnaz hartzen, rekuperatu. Baina, ondo, joio eta dena, baina ostia. Tope, ostia. Burua. Ostia, jota sua, ostia. Jota su, ostia. Mentetxua naga mina. Oie, egan dena puta. Zea... Buruan, Buruan, bai? Buruan, eineban, ostia, salta la piscina, baina auri barik. Ari astela, Joder, ponentzan da, bum! Da gero, Alex, gainera, nik hola. Nun dagoen metia, mekabiz zatik usten metia, eta ni hola moskordu eta maurua. Delen gomni izateko gorra, hori sasoien einezko, ja, guaiu, makina. Gorri juleke beha... Manu, maritxalan ikusi gonera guztua niko. Zer hori zen, ariketo egiten. Hau ez azaren da. Tximuana baino genio horrek gorila nahi gozen dugu. Ageta zen, petxuana, hilela sostez, domekalko hostixiana, baina, bueno, sin más, a tope. Zerbeza duteko pres, bai. Bai? Hau, Paner, kaixo. Egunon. ¿Qué pasa, Gorrotxa? Egunon, Rubio. Ni baina eskaztara guapagoa, gure eider dietista nutrizionista. Joder, ez da oso konparau con mekanika. Kontrolatu bat zaitut urbiletik bazpa. Pasa, kaso. Jarrio, badakit zaintzen ari dela bere gorputza. Bai. Zer, leheno hartzen omen zituen egunean 15-17 gara ardo eta bain 2. Orduan, ari da. Egunero 2. Alkoholik gabe. Ez? Bai. Ala da, egunero, 15 hartzen zen itun? Joder, bai, nintzen pieza de la hostia. Ikusiko du pixua, ikusiko du altura, eta ikusiko du zure gorpuntzaren komposizioa nolakoa da. Barkatu baina, arratibelek esan zion, 10 gutxinez 10 kilo gehiegi. Bai, antxen abile, laro, eta 6-8 kilo. Atzoko afarian, zer faldu zenez? Ez dut afaltzen, baina atzo goxiak etorri nintzen. Ez dezu inoiz afaltzen? Ez dut afaltzen. Ez dakat behotxua egin afaltzeko. Arratxaldean entratuko duzu. Eta gorputzak behar du energia. Limoizko gaietak eta gaietaz kurtidas, da, bueno. Kurtidas ez, surtidas. Bueno. Zer ondo pasauko hemen. Uste zure konsulta berez izaten ari dela. Uste du. A ver.
zuek norrean edo nahi duzu? 81 kilo. Esan duzena baina 5 kilo gehiago. Baina itxen pixka bat erdik, zerru bat egin 5 kilo gehiago. Pieza darra. Esan giltzak eta bai zu. Giltza eta mugitu. Hemen ikusten duzu grafikoan, Aner, bakazu desoreka bat bezala, bai? Koipeak altu ematen dizu eta koipe hori normaltasunan barruan. Koipe txarra da. Koipea da jetxi behar deguna, batez ere zonalde abdominalean, bai? Gero segmentalki erakutsiko dizut. Kupela. Hori da, in behar deguna da, pixuz, jetxi, koipez, jaisten deguna eta saiatuko ga hemen D bat ateratzen, hemen C moduko bat ateratzen zaigu orain, bai? Eta gu nahi dugu D bat lortzea. Zu konbentzitua bari mazaude elikadura osasuntsu bat emateko eta ohitura bezala hartzeko, emaitzak egongo dira. Bai? Seguro? Eman eskua, tarran baiet. Bai. Horra izango da, baina nahi buru gorren ez bai. Tope da, mekabitzos, hostia. Iru, bi, bat, ekin!